azkeneko mailan hitz egingo dugu arauzko esparruaz. Bueno, gai konplexu batetik, gutxiago ez den beste batera pasatzen gara. Gogoan dut lehen aldia, enpresaburu bat elkarrezketatzen ari nintzela, hauxe esan zidan. Egun batean, enpresetako adinaren kudeaketaz hitz egin behar dugu. Eta hori izan zen, horri buruz hitz egiten entzutu nuen lehen aldia. Ez zaio bat ere arretarik ematen, baina orduan hasi zen momentu bat izaten. Erabakigarriari egin behar dio aurre 260.000 pertsonek erretiroa hartuko dute datozen urteetan. Baina, aldi berean, 57.000 gazte bakarrik sartuko dira lan merkatuan. Antes nos lo decía Sara. Lehen Sarak esaten ziguen. 70.000 laguneko gap bat dagoela. Hau da, erretiratuko direnen artean eta sartuko direnen artean. Bueno, horri buruz hitz egingo dugu. Datorren mahai inguruan. Hau da, gaztei enplegua lortzen laguntzea eta kalitatezko enplegua izango da erronkarik handiena lan merkatuan. Baina liberean goitik 50 urtetik gora, adine beste aldagai diskriminatzaile handi bat bihurtzen ari da. Eta horren ondorioz, adin horretakoek zailtasun handienak dituzte lan merkatuan sartzeko edo berriro sartzeko, batez ere berriro sartzeko lan merkatuan. Moderatzeko lanerako Sara de la Rica ISEAK fundazioko zuzendaria eta ekonomia katedraduna Euskal Herriko Unibertsitatean dugu gurekin. Sara de la Rica es miembro del Foro de Reflexión Nausika. Nausikako Guztionerako Teknologia Hausnarketa Foroko kidea da, Ekonomia Ministerioko adituen batzordeko kidea. Iberdrolako kontseilari independentea, European Society for Population Economicseko presidentea izan da. Baita Kosmekoa ere emakumeak ekonomian duen egoerari buruzko batzordekoa. Sarak aurkeztu egingo ditu urrengo izenariak, gonbidatu egingo ditu tirakoera igo da. Sarak, Laura Rosillo Kaskante eta Pablo González Ruiz de la Torre aurkeztuko ditu. Bueno, pues buenas tardes. Mirar bien. Arratsaldeon, begiratu ondo irudi hauek, nik nahi dut behiareiek beren burua aurkeztea. Hor jartzen du zer diren, interesgarria da, aniztasun maila egingo dugu orain, belaunaldiari buruzkoa, gutxi hitz egiten da gai honen inguruan, eta batez ere adineko buruz gutxi hitz egiten da, eta ez da asko hitz egin nahi. Beraz, aniztasun gaia denez biltzar honen barruan. El plantear esta mesa. Maila planteatzea. Beraz, ni izango naiz moderatzailea, eta nahi dut hitz egitea bileratxo bat egin dugu aldez aurretik, eta uste dut oso gauza interesgarriak kontatuko dituztela. Laura, lehen da bizi azaldu zergatik uste duzun zaudela. Hemen, zergatik belaunaldi aniztasuna beharrezkoa den. Etorkizuna heldua da, seniorra da. Ni hemen nago zuek denok, nire adinera iritsiko zaretelako, nik 70 urte ditut. Eta aktibo jarraitzen dut. Hori da, 21. mendeak ekarri digun zerbait. Ekarri digun, hain zuzen ere, longevitatea. Eta 20. mendeak zuen adinaren pertzepzioarekin zer ikusia duena. Hau da, nik 70 urtekin zahar izango nintzen, Palma de Mallorcatik etorri berria naiz, arratsalde hontan Barcelonara noa, datorren astean Madrilen nago, eta horrengoan Bilbora itzuliko naiz zorionez. Esan nahi dut. Une honetan, adineko pertsonak, 50 urtekoak, gara gehiengo berria. Jakin ezazue gazteok. Eso lo que quiere decir... Horrek esan nahi du, edozein enpresatan, edozein antolakuntzan, edo kolaboratu egiten dugu eta ezagutza turkatzen dugu, ze orain hemen kontua da ezagutza berria sortzea, ez nik amonarena egitea eta duela 20 urteko kontua kontatzea. Baizik eta nik oraindik gauzak eskaintzea. Eta lan merkatuan sartzen diren pertsonak, nolabait, niri eman berri diatenik ez okadan hori.
eta kolaboratu behar dute. Colaborar e interrelacionarnos. Eta gurekin batera lan egitea etorkizuna eraikitzeko. Etorkizunak ez du zerikusirik iraganarekin. Beraz, ni oraina naiz, eta hori da ezaugarritzen, ez du sinesten belaunaldietan, baizik eta bizi zirkulotan, eta nire bizitzako unerik egokienean nago, hori bixe baita dudan bakarra. Komentatu zenuen gogunean, bereziki espeziala dela. Bai, denbora gutxiago lanean darama jendearekin egoten zarenean, nik eman dezaketen zerbait da, 3 edo 4 gauza, gainera adimen artifizialak hobetzen didana. Bata da intuizioa asko daukat, esperientzia handia dudalako. Intuazioa elikatu egiten da esperientziaz. Gero gainera, pentsamendu kritiko dixente daukat. Gaitasun kritikoa. Zelantzan jartzen dut eta gainera herri eta egiten diot adimen artifizialari. Esateko nondik ateratzen duen informazioa. Eta 3. funtsean, nire belaunaldiko jendea internet asmatu zuen. Eta hori aipatzea besterik ez. Niretzat urrats bat besterik ez da izan, nire garapen profesionalean. Pablo, kontatu pixka bat. Pablo Ruiz. Eskerrak eman antolakuntzari eta Eusko Jaurlaritzari olako guneak sortzeagatik uste dut oso beharrezkoa dela. Gainera ez bada hitz egiten gai bati buruz ezingo da inoiz konpondu. Y yo creo que esto es sano. Eta uste dut horrelako egoerak oso osasuntsuak direla, ez bakarrik Euskadin, baita mundu osoan ere bai. Eta gustatzen zait beti gai batekin hastea. Hau da, harrigarria da, ni duela gutxi 31 urte bete nituen, eta belaunaldi berekoak izango gara bizitzeko gogoak kontutan hartuta, baina adina da zenbaki bat. Naiz eta nahi izan, ezin dugu horren kontra borroka egin, batzueko beto lortzen dute, baina denboraren igaroan ezin da frenatu eta eskerrak horrela den. Beraz, garrantzitsua da, ze nik lehen komentatzen zen bezala, gaur egungo garaietan, ez du horren beste jende adinekoa edo gaztea behar, baizik eta heldua dena. Eta une honetan, erantzukizunaren beharra berreskuratzea eta erantzukidetasuna. Nik uste dut gai funtsezkoa dela. Garrantzitsua da gizartean gertatzen dena hitz egitea, baina gaur dugun erronka nagusia da. Elkartzen gaituenak izan behar duela aldentzen gaituena baino gehiago. Cosas adelante como sociedad, como país, como planeta, como especie humana en general. Uste dut punturi garrantzitsuena gaur egun erantzukizunaren balioa berreskuratzea, eta uste dut azken urteetan galdu dugun zerbait dela. Ez dago boladan ematen du arazo bat dela. Jendeak gehiago nahi du arrazoia izan eta ez konponbidea aurkitu, badira pertsona batzuk oso eroso daudela krispazioan oinarritutako gizartean sortzen, elkar joka, beti muturretan, historioak ikusarazi gaitu askotan, ez polarizatzen duen ezerk ez duela ezer honik ekartzen. Beraz, gizakia ez da ergela, berez, ez da horrela. Eta horregatik nik etengabe egiten dudan galdera 31 urterekin, eta espero dut beti egingo duela zer gehiago gertatu behar zaigun benetan garrantzitsua dena berreskuratzeko. Ez azteko, ez era jola ez duen gizarta batean denak balio duela. Hori arazo bada eta hor dago gakoa. Hau da, 40 urteko aldearekin, uste dut banatzearen auzi hau, ni ondo moldatzen banaiz, nire amonaztu baino zarragoa da, zergatik ondo moldatzen banaiz nire amonarekin, zergatik moldatu behar dut nire aitak duen adinarekin, moldatu behar dut gaizki nire adina duen aitarekin. Sumintzeak ez gara matza inora.
Beraz, oso ados nago, hau ez da belaunaldi kontua. Naiz eta 200.000 konsultora egon azken aldian, hainbat belaunaldi buruz hitz egiten, milenialak, zeta belaunaldia, eta bar. Ez dute ezertara eramaten. Jendea laukietan sartu besterik ez, eta hori gezurra da. 50 urteko jende asko dago, oso gazte dena, eta nire adineko jende asko bizitzatik aparte egiteko unean dagoena. Eta ni horrek ezkatu egiten hau. 30 urtekin ez baduzu ilusiorik gauzen inguruan, zer egingo duzu 40ekin? Beraz, naiz eta arrazoi asko egon desilusionatuta egoteko, uste dut, ez dela gizadiaren unerik txarrena, eta beti egongo direla arazoak. Beraz, nire belaunaldiarekin ere autokritika egiten dut, gure gurasoei eta aitona amonei eskerrak eman behar dizkiegu, une oso ona utzi digutelako bizitzeko, horrek ez du esan nahi. ¿no? En mi generación de madre mía, el mundo que nos hemos encontrado, Guk aurkitu dugun munduan eskerrak eman beharko genituzke. ellos encontraron era muchísimo peor que lo que tenemos hoy en día. Beraz, uste dut gure adinekoi eskerrak eman behar dizkegula eta gure eginkizunak asumitu. Kontua da mundua ulertzeko etiketak jarri behar zaizkiola. Bestela ezinezkoa da. Eta harrigarria da, ze orain esaten dute, gaztediak irauten duela 35 urtera arte. Niri 45 urtera arte, niri 45 urteko bat junior bat iruditzen zait. Baina ez bakarrik hori, baizik eta 3. adinean sartzen zera 75 urterekin. Eta hori asmatu zuen Alemaniako gizon batek bizi itxaropena 67 urtean zegoena. Bueno, pentsioen arabera 75 urte, 2 gehiago eta hilo bira. Hori mauka bada, negozioa da. Eta 45 urteak beste muga bat asmatu egin dena eta ez doka inolako zerikusirik errealitatearekin. Oitea joan den mendean esan zuen lan heldutasuna. Hau da, pertsona bat endekapen laboralean sartzen dela 45 urterekin. 70 joan den mendean, eta hor gelditu da. Eta nik ezagutzen ditudan plan guztiak, kontratazioa bultzatzeko, 45 urtetik gorakoak kontratatzeko, hau da, ez dakize plan enpleguak sustatzeko 30 urtetik bera, horre guztiak du zerikusia etiketa horrekin. Eta horrek gure buruan, banatu egiten dugu jendea belaunaldika. Esto que no, pero hay una cosa clarísima. Badago, nori egin behar diogu aurre? Pues entre otras cosas, está clarísimo que a las consultas. Argi dago konsultorei horrek mesede egiten diela, ez? Bai edo ez, ez? Argi dago. Hau da, orain liburu bat atera berri da, eta Boomer, la vida padre du izena. Eta tesia bat du, esaten du, gazteek ez dutela etxe bizitzarik, eta Boomerren errua dela lan prekarioa izatea, ez enpresa buruena. Hau da, Boomerrena, gaizki ordaintzen dutenak. Beraz, borroka mota hauek guztiak, txantxak eta parreak alde batera utzita, oso serioak dira. Hau da, Grekoen garaitik, adinekoek esaten zuten, gazteek bidai nola bizi diren, hau eta bestea, gaztea ez da garai batean zenekoa. Hori beti ereko kontua izan da. Eta hori sortzailea zen, eta uste dut nik asko ikasi dudala nire hilobengatik. Baina gaur egun, une hontan, provokatzen ari dira, konpartimentu estankutan bizitzea. Eta joan den eguneko pasadizoa kontatuko dizuet. Bartzelonan ostrialetan ateratzen ez nire lagun batzukin afaltzera eta gizadiaren 90%, belarriak gorre jartzea, gero dantza egitera eta kopa batzuk hartzera joan ginen. Eta diskotekaren atean, oso diskoteka famosoa, Bartzelonan esan ziguten ezin genuela sartu erreserbatuta zegoelako unibertsitateko festa baterako. Eta nik 16 urte dituenetik eta diskoteka batean sartzen utzi ez nindutenetik ez zitzaidan inoiz olakorik pasa. Esan nahi dut horrekin,
ez ditugula gauzak egiten batera. Gizartea ez dago eraikia parteka dezagun, elkarrekin joan gaitezen dantza egitera. Esan nahi dut, ni orain zinemara noa, ni herrixka batean bizi naiz orain, zorionez. Eta zineman buru hile urdinak ikusten ditut, jatetxetan, seguruenez gazteik sosik ez dutelako, adineko jendea ikusten dut. Eta dena dago konpartimentalizatuta. Eta horixe, enpresa, horixe aipatu nahi nuke. Zuek askotan aipatzen duzue talentuaren gaia. Ba aldu talentuak zerikusirik adinarekin? Bueno, guk badugu definizio bat. Zau da zoriona bezala, zer da zoriona eta zer da talentua? Mundu osoko enpresek galdetzen dute, esaten dute talentu onena nahi dute, baina inork ez du pentsatu zer esan nahi duen talenturik onena enpresa horrentzat. Eta uste du definiziorik gabe gero oso zaila dela, bikoteen artean, zein da bikoterik onena munduan. Izan ere guk simil bat erabiltzen dugu askotan, zuk hartzen bat duzu arrainontzi bat, azken 20 urtean, batez ere azken 10 urtean, Google efektuaren ondorioz, denak nahi zuten zerbeten Google izan, eta bar, fruta ekibertzen zurituta bulegoan bestela jendeak eixu zen, ezagutu ditugun lekuz kanpoko gauza horiek guztiak, eta korrontegi guztiak oinarri asko ez zutenak jendea ondo egon zedin. Eta batzuetan, enpresa batera joten zera eta pinpona ikusten zenuen eta bilaria eta jendeak galtzen zu zergatik ez daude hemen jolasten eta jendeak, lanean nahi garelako, ez? Bai, eskegia esan, jendeak nahi du ondo lan egin, ez tontoarena egin bulegoan. Beraz, honek indartu egiten du, gainera jendeak kritikatzen hastea, ze zilegizatu egiten dugu, ongizatean sinesten ez dugun horiek, burua joan egiten zaigulako, eta ematen dugu tresna, hori dena kritikatzeko. Arrainontzia onena, eukin nahi dugu bulegorik onena, ingurune onena, politikarik onena, arrain honenak eduki nahi izan ditugu, baina ahaztu gintzegu garrantzitsuena, hau da, arrain aniztasun hori, elkarrekin bizi behar dutela, eta ura dela garrantzitsua. Hau da, pentsa molde partekatua, jatorria, adina, arraza eta kontuan hartzen ez duena, balio batzuk dituena. Por muy potente que... 4 metroko marrazo bat Guadalquivir askatzen bat duzu, ez du iraungo. Beraz, ez da hainona Guadalquivirian, hori gertatzen da eraniztasunarekin. Eta azkenean, azken urteetan, badago kontzeptu bat, etengabe iristen zaiguna, aniztasunari buruz hitz egiten dugunean eta kudeaketaz enpresan. Engagement, terminoa marrazo zuria, baino ezer akatu du jendea, kalte handia egin du. Duela 20 urte enpresetan bi engagement motan zeuden, edo zeuden edo kalean. Gaur egun eskutik joan zaigu, eta arkitzen ditugu enpresak engagement maila neurtzen dutela belaunaldika, zatika, tarteka, eta badira enpresak engagement maila neurtzen dute koloreka, batzuetan horia zea gorria edo urdina, eta batzuetan, hau askotan kontatzen dut, badira enpresoak engagement maila animali gisa neurtzen dute, jirafa, errinozeroa edo zebra. Eredu hauek asmatzen dituztenak gure artean daude, botoa ematen dute, eta batzuek seme-alabak eta guzti dituzte, beraz horrela luzatu dezakete beren ideologia. Zergatik esaten dut, lotuta egotea hitz egiten dugunean, horixe bai da engagementa, kezkatu egiten du enpresak, jendea parte sentitzea, ulertzea, hau ez dela adin kontua. Baizik eta behar duzula zerbait une jakin batean, 25 urtekin, behar batzuk izan edo 25 urte izan eta beste behar batzuk izan. Horrek esan nahi dut, aniztasunaren kudeak eta frogatuta dago existitzen dela, ez daude bi pertsona berdin munduan.
baina ez hori bi pertsona berdin munduan. Horregatik, aniztasunari buruz hitz egiten dugunean, ez da horren beste bapatean tailerrak egitea, hau da adinez nagusikoak nola tratatu jakiteko, edo txikiak zarrenari mugikorra erakustea, hori oso ondo dago zure amonarentzat erresidentzian, baina ez enpresan. A una determinada... Animo. Ze azkenean, belaunaldi batekoei, gaixoak deitzen diegu, eta beste batzuei irabazle, eta nik uste dut, asko ikasi behar dugula aurreko belaunaldietatik, eta hor empatia da nagusi beste guztiaren, beste ororen gainetik, eta humiltasuna. Norbaiten gainetik sentitzen baldin bazara, nondik datozen kontuan izan da, edo arraza, hezkuntza, zu gainetik sentitzen baldin bazara, beraiek baino pobreago izango zara, espiritualki eta gizaki moduan. Pertsona hori ezagutu egin behar duzu, baina oso tristea da, ze gaur egungo krispazio egoera horretan, ikusten baita zaragoa zelako, ez dakit gaitasun gutxiagokoa zarela. Bai, datu ez hitz egin nahi dugu. Adin piramideari errepatzen baldin badiozu, 50 gorakoak gazteak halako bi gara. Langabezia zifrei errepatzen baldin badiogu, 55 urtetik gorakoak dira nagusi edo gehien, eta horiek ez dira enpresara itzuliko, ez du inor kontratatuko, eta hori oso garrantzitsua da, oso interesgarria da. Ze politika publiko guztiek nahi dutena da hautagai gaztea. Borroka hori dago, eta hori askotan entzun dut, ez dago nahikoa jende lanerako, ez dago hautagairik, ez dago talenturik. Baina aztertzen baldin baduzue bankako sektorea, adibidez, ni hortik guain nator, sektorea aztertzen baldin baduzue eta seguruena ere bai, 2008ko krisitik ona, 800.000 lagun bota ditu kalera. 800.000 horietatik, erretiroak, lan uste inzentibatuak, ereak, zenbat joan dira bueltan lan merkatura? Zenbat bihurtu dira aholkulari? Horiek dira datuak. Eta kezkagarriak dira. Migrazioaz hitz egin dugunean bezala ulertezina dena da, borondatea dagoela administrazioen aldetik, eta gero horrek nola talka egiten duen errealitatearekin, edota sare sozialetik datozen mezuetatik edo edabideetatik, eta gauza bera gertatzen da belaunaldiekin. Ñabardura garrantzitsu bat etxean bizitakoa aitarekin, bera mundu korporatibotik dator, 55-56 urteekin, erabakizun ekintzaile bihurtzean, askatuta zegoelako, eta nik uste dut ezinbestean gure belaunaldian umil jokatu behar dugula besteengandik ikasteko, denbora askoz gehiago daramatelako munduan. Esan duzu bezala, 50 urte baldin badituzu eta 1 urtez bizi behar baldin baduzu, orduan erdian zaude. Baina, bizipoz hori 20 urtekin gertatuko zaizu, edo bukatuko zaizu, eta 70 urtekin berdin, ezta? Oso nekatuta edo erabat bizirik egongo zara. Beraz, jakin beharra dago, ekarpen bat egiteko moduan, zure bizi une horren arabera, ezberdina izango dela. Arduradun nagusi izatetik, 55ekin erabakiko duzu beste zerbait egitea, lan egiteko modu aldatzeko, eta hori oso osasuntsua da, eta horregatik ez daukazu gaitasun gutxiago edo protagonismo gutxiago duzula. Gero, egoa ere lagundu beharra dago, ze eraginkortasunaren etsaia da. Esan dezagun gauzak nola diren argi eta argi. Goian dagoen batek kostu askoz gehiago dauka eta 5 hartuko dituzu benetan oso gutxi ordainduta, baina hori bukatu da. Ze jada ez daukagu hainbeste jende betik etorriko dena eta ezingo dituzte goikoiek ordezkatu kasu guztietan. Baina transizio fase horretan 55ekin asko geratzen zaizu. Aterako zera bai zeunden lekutik, baina ez lan eremutik.
lan merkatutik, ze oraindik beste 15 urte geratuko zaizkitzu. Beraz, txipa aldatu behar dugu, eta adin horretan babestuta sentitu behar du gizartearen aldetik pertsona horrek. Eta administrazioen aldetik, erregulazioaren aldetik, politika publikoi dagokienez, eta enpresa politikei dagokienez ere, modu berriak ikusi beharko ditugu, edo onartu beharko ditugu, ekarpen bat egiteko. Danak ezin dira CEO izan, orduan nork egingo du lan. Azken batean ikusi behar duguna da, 60 urtekin CEO ez baldin bazara, ez zarala beste inor baino gutxiago, ez? Lana beste modu batean ulertu dezakezula, eta ekarpen bat egin dezakezula alde askotatik, batez ere ekonomia likido honetan. 40 urte badaramatzazu lanean, ez daukaztu derrigor postu jakin bat eduki behar enpresa horretan. Autonomo izatea bera, superheroi bat izatea da, eta jakina, behin adin batera iritsi eta gero, autonomorrek esango du, aizu, hau beste norbaitek egin dezakela, eta hori ulergarria da, zilegi da. Beraz, bizi etapa gehiago sortu beharko dira, edo lanbide horretan etapa gehiago sortu beharko dira, eta hori aberasgarria izango da denontzat. Bai, kontutxo bat bakarrik. Zuzenan lotuta baitago. Nik gero eta argiago daukadan zerbait. Sartzen ari dena, enpresa da. Aldaketak erakundeak egin behar ditu, enpresak egin behar ditu. Oso egia da esan duzun hori. Ni, ibilbide profesionalean abiatu nintzen, oposizioak eginez estedentzian nago. Horrek ematen dizu, ez, karakterra. Enpresa pribatura joan nintzen eta gero autonomoa izan naiz 15 urtean, eta nik uste hori dela datorrena, nominaren ordez faktura ateratzen hasi nintzen. Eta hori enpresa batean oso zaila da, alegia proiektu jakin baterako kontratatzea, eta horrek ez dauka zerikusia adinarekin. Ez, zerikusia dauka alta ematearekin, ze zaila den, zenbaitetan hobeda ez kobratzea. 15 urte egin ditut nik autonomo lanean, merito handia daukazu. Zerbait aipatu duzu, errespetua eta humiltasuna, apaltasuna. Nik uste dut une honetan seniorrak ez dirala aitortzen, ez dago errespeturik hoienganako. Adibidez, zuk baduzu errespetu bat adinekoentzat. Eta jende askori entzun dionik esaten, lan hau egiten ari da, baina postu honetan dago, baina ez daki lan hori egiten, ez? Badirudi ergela zaharela, besterik gabe adin badaukazulako, nolabait esateko iraultza digital horrek jaitsi zaituelako nolabait, ez? Alderantzirera gerta daiteke, seniorrek juniorren aldeko errespeturik ez izatea, ezta? Ikusi beharko da, gazte horrek kritika hori egiterakoan zer daukan atzean, ezta? Nik 31 urte ditut, baina nire belaunaldian esaten dut aizu, zer esatera ausartzen garen. Respeto por el mero hecho de llevar aquí peleando no sé cuántos años más que tú. Aizu, adineko horrek denbora gehiago darama, eta orduan errespetua zor diozu. Hori esan eta gero, zer errespetu egongo da enpresan gizartean ez baitago. Jenteak ez du konpromisorik hartzen esaten dugu. Eta hori, nire belaunaldiko talentua ere kritikatzen da, ez omen dugu konpromisorik hartzen, eta oso eroso bizi omen gara, eta bar. Baina badago zati bat nik aipatzen dudana, gauza diren bezala esan behar dira, gure belaunaldia hasi da aurreko belaunaldiak eraginda edo sortua, eta horri esker eskubide asko gozatu ditugu. Eskubideen belaunaldia izan da gurea, baina beste zerbait ahaztu zaigu, ardurarena, erantzukizunarena. Eskubideak denboran ezingo ditugu mantendu, hori egunerokotasunean lantzen ez badugu. Nik hori entzuten dut, nik eskubidea doka kontziliatzeko, bai. Hori egia da, baina adibidez psikologoaren gana joaten darama 6 urte, eta
bada jendea orain, bueno, psikologaren ajuten hasi dena, ze orain ondo ikusten da, baina hirugarren saioan esaten digu, bueno, entzun, ni orain psikologaren ajuten da, eta agaldun dutanago, eta esango dizut, bueno, pentsatzen dudan guztia, eta hori esaten diozu, bai, ondo dago psikologora joatea, alduntzeare bai, baina zure alduntzea nire bukatzen da, nire respetua hasten den puntuan, ez da? Mutur batetik bestera juten bai gara. Orain nomada emozionala dauzkagu, beste guztien gainetik daudenak, uste dutenak psikologarena jutea eta daukagun kultura horren ondorioz, non ongizateari garrantzi izugarri ematen zaio, baina hori, bueno, besteen gainetik pasatzen baldin bada, orduan berekoitasuna da, berekoikeria da. Gure gurasoek bizi izan dute hori, gaueko 11etan etxera iristea eta familiaz ez gozatzea, guk jakina ez dugu hori nahi. Baina beste gauza bat ere badago, enpresa batek ez du ondo funtzionatuko, bere jendea ondo ez baldin badago. Nire belaunaldian eskubidetaz asko hitz egiten da, asko aldarrikatzen dira, baina ez hainbeste ardura, eta horrek ez dauka zerikusia adinarekin edo belaunaldiarekin, gizaki sozialak gara, berez, jende gehiagorekin batera bizi beharko duzu, eta ahaztu egin zaigu bizikidetzak ze garrantzia duen empatiarik gabe eta errespeturik gabe ez du funtzionatzen. Gazte horrek esaten duenean, 60 urtekoak ba ote dakien edo ez digitalen hori erabiltzen. Hori nondik abiatzen da, errespetu falta orokor batetik. Alegia, ez dago boladan errespetuz jokatzea. Eta hori garrantzitsua ez bada, ze geratzen zaigu, hori da nire galdera. Uste dute hori guztitz egin behar dugula. Ze enpresetan gertatzen dena da, gizartean gertatzen dena. Politikaz hitz egiten denean, gizartean gertatzen denaren isla da. Eta bestea kritikatu berrean beti, gure buruari erreparatu behar diogu. Alegia, ingurune hau gustatzen ez baldin bazai, zer egingo dut aldatzeko. Ze jende gehiago dago munduan kezkatuta dagoena, LinkedInen zeoak daudena baino gehiago. Hau beti esaten dut. Seguru, jendea beti kexu dabilena, baina handik 3 urtera, oie geldituko dira enpresan bertan, beste guztiek alde egin dute, ezta? Eta nola da hori posible, gustatzen ez bazaizu, alde egintzazu edo sortu beste enpresa bat. Tira, kezkatuta bizi gara, egunero, eta kezkatzearena da zerbait egitearen aldez aurretik egiten duzuna. Ez baduzu zerbait egin behar, orduan utzi kezkatzeari. Eta jende asko dago, kezkatuta bizi dena, mundua kezkatzen nau, baina gero nola hitz egiten duzu jendea, nola jokatzen duzu. Ez hainbeste kezkatu eta egin gauzak, egin gehiago. Balio berriak. Nire belaunaldiak lana bizitzaren erdian jarri zuen. Dena lanaren inguruan egiten zen. Jekitzen zenetik, gozaria, familian ikusten nuen eta hori guztia lotuta zegoen lanarekin. Egunean 16 ordu lan egiten genuen, eta garai hartakoa naiz. Ikasi dudan gauzetako bat, egin nahi dudana da, 2 mileniala izan, 2 mileniotan bizi izan naiz. Enpresa askotan, gaztek kezkak ekarri dituzte, klima aldaketaren alde, balioak bilatzearekin zerikusia du kezka horrek baita ere. Ni ados egon nahi dut enpresak saltzen duen horrekin, eta nik daukadanari hori guztia erantzi nahi diot, ze bai, kontziliatu nahi dut, eta hori garrantzitsua da, gaur egungo belaunaldi bat, oraindik gurasoak bizirik izango dituenak. Nola baita esateko, nik ere kontziliatu nahi dut. Eta ez ditut 35 urte eman nahi lan berean, postu berean esan nahi dut, behar bada enpresa berean, bai, baina proiektu aldatu nahi dut.
Hori da bestea, jendeak zergatik alde egiten du enpresa batetik, gazte askok, aspergarria egiten zaielako, benetan aspergarria izan daiteke. Bueno, pixka bat kontra egitegatik, ez? Tira, nik hor ez ditut gazte jendearen balioak ikusten, ikuste hori denok nahi dugu, denok kontziliatu nahi dugu, denok ondo bizi nahi dugu, bai, baina orain lana aldatu egin da, beste xesto batera, ez da? Nire belaunaldian bakarra zegoen, xestu bakarra zegoen. Bai, baina testu ingurua ulertu behar da, soziala eta ekonomikoa, garai artekoa. Erabat ados nago, eta berriz esango dut, zorionez, mundu honetan, aisialdiak ez du luxu bat izan behar, garai hartan, oso elitista zen aisia, ze orduan lan egin behar zen jateko. Eta ez dauka zer ikusirik orain dugun egoerak, edo testu ingurak orain 50 urtekoak. Baina malgutasuna, kontziliazioa, ongi izatea, enpresan ondo sentitzea, zerbaiten parte izatea, bueno, horrek ez dauka zer ikusia gazteriarekin, guztiokien baizik, bai, hori esaten ari nintzen. Esaten denean gaztek malgutasuna bilatzen dute, eta zu 40rekin, 60rekin, ez, zergatik botatzen digute hori guri, zergatik eskatu behar du gazteak, deno nahi dugun hori. Laurak esan du nagatik, ze gure belaunaldian dena lana zen. Dena xurgatzen zuen lanak, eta besterik etzen kabitzen, ezintzen beste zer eskatu, eta arazo hori badauka gure belaunaldiak. Bai, baina gaur hori egin ahal izatea aurreko belaunaldiaren meritua da. Eta askok esango diate ergela naizela, ados. Baina nik zilegitasuna daukat euskoa altxatzeko eta esateko entzun garrantzitsua da enpresan nire buru osasun ona mantentzea. Hori ez da nire meritua, aurrekoen lana baizik, zertarako sistema sendotzeko, gizartea sendotzeko eta eskua altxatzeko eta esateko hau garrantzitsua da. Uste dut hori oso garrantzitsua dela eta uste dut zenbaitetan ahaztu egiten zaigula. Baina horrelako enplegu foro batean erantzukidetasuna ere ekarri behar dugu. Duela hilabete batzuk, neska bat etorri zen gure talder, 3 hilabete pasatu zituen eta zuen funtzionatzen, hori askotan gertatzen da, bakoitza bere bidea aurkitu behar baitu. Orduan, erabaki genuen, ez zuela lanean jarraituko, eta neska horrek 33 urterekin esan zuela, aizu, bira, pozik nago, erabaki hori hartu duzuelako, bai ni enpresatik botatzea, ze ia baja hartzeko puntuan nengoen, nire burua aurkitzen denuelako. Bueno, nik ez dut inoiz baja bat hartu, baina langileen estatutuan uste hori ez da torrela, ez enkajatzea, ondo ez sentitzea, hori uste ez dela motibo bat, ez da? Baja hartzeko. Nik ez dakizen bateraino den hori horrela. 1000 aldiz kontatu dut hau, ze neska horrek bere asmo onenarekin adierazi zigun zer den gaur egun zilegistatzen ari dena. Nola, ez erkeztuena jola, denak balio du. Eta bai oso ondo dago, bajak eukitzea, buru osasun ona izatea, demorarako eskubidea, gizatasuna, erdian jartzea eta bar. Baina lehen esan dudan bezala, ulertu behar dugu, denen gainetik jartzen geranean, ez garela ahulduntzen, gereko jokatzen dugula. Eta hori ere garrantzitsua da. Zenbait portaera zilegistatzen baldin baditugu, galduta gaude. Jakina ezin ditugu 16 ordu pasatu lanean, ez behintzat beharra daukagulako, ezin gara kontrako muturrera joan. Ze azkenean esfortzua matxakatzen baldin badugu, kaltetzen baldin badugu, erasotzen baldin badugu, hori ere, oso kezkagarria da hori, eta hori ikusten ari gara. Eta kezkatzen hau baita ere, hori ez esatea, hitz ez esatea, ze hemen daukagun minbizia, da, gizartean daukagun minbizia. Nik defendatzen dut nire belaunaldia, gure momentua, nire herrialdea, jende ona, baina nik uste dute hau aztertu beharra daukagula. Ze gauza batzuk larriak dira.
15 minutu ditugu, eta bukatzeko gustatuko litzaidake mezu positiboren bat ematea. Badira enpresak ondo egiten ari direnak, ditugu ikasteko moduko kasu batzuk, bai jakina. Enplegu biltzar batean gaudenez, mezu positibo bat utzi nahi dut. Gaia abia puntuan dago. Enpresak adina kontuan ez izatea. Hor abia puntuan gaude, baina uste dut hemen jende asko egin dezakeela. Langabezia zifrak begiratzea. Eta baita ere talentuak ez daukala adinik. Nik ja, 70 urte ditut, baina 45 urtetik gorako jende asko dago langabezian eta luxuzko artikuluak dira, luxuzkoak enpresarentzat. Eta beraz, interesgarria litzateke enpresa askok planteatzea hautaketa prozesu bat abian jartzen dutenean, kontuan izatea ez kurrikulum aurpegirik gabeko kurrikuluma, hori lelokeria bat, baizik eta jende aukeratzea egiten dakien horregatik, egin dezaken ekarpenagatik, eta proiektu batekin konprometitu daitekelako. Eta ez gaztea delako. Besteak beste, ikusiko dutelako ez dagoela nahikoa gazte. 30 urte baino gehiago daramago jaiotza tasa oso bajuarekin, 1,2an gaude, eta beraz, belaunaldi aldaketa ezinezkoa da. Horregatik errelebo profesionala zitzein beharko genuke. Eta hor, eraldatzen ari direnak ofizioak dira, lanbideak dira, langileak. Beraz, inbertitu ezazue horretan jendearen eraldaketan lan berriak, lanbide berriak bere gain arditzaten. Hartzeko gai izan daitezen. Horrek zerikusia dauka lan merkatuarekin. Saiatzen nahi naiz positiboa izaten. Nik uste motibo asko daudela baikor jarduteko. Eta gutako bakoitzak ekarpen bat egin behar dio baita ere baikortasun horri, eta ez happy flower bat izatera. Hemen gizarteak eta enpresak eraldatu behar dira, baina asko dira jada ondo egiten ari direnak. Zer gertatzen da, ondo egiten den hori ez da la notizia, ez da albistea. Gertatzen diren gauza onak, egunerokoan egiten diren gauza onak, zoragarriak, positiboak, eta benetan mundu hobe batera eramaten gaituztenak. Hori da realitatea, ikusi nahi ala ez. Hori bai, guztiok egin beharrekoa da, autokritika, eta ez gure burua astintzea etengabe, flagelazioa, ez horrek ez du ezera onik ekarriko, baina autokritika, bai, uste dut hori osasuntsua dela eta enpresek hori egin behar dutela. Nola egin hobea izateko, hobeto lan egiteko. Bai, egia da, gazterik ez dagoela ikuspegi demografikotik, baina nik uste dute adineko edo jende heldu gehiago ere behar dugula. Ez adinaren aldetik, baizik eta heldutasun mailari dagokionez. Ze gaur egun, 20koen eta 50koen artean ikusten dugu, ez dakitela nola tratatu jendea, nola hitz egin, ezetz nola entzun, ezezkoa nola jaso, eta hori dena hobetu behar dugu jendearen artean, enpresa barruan eta erakundeetan. Beraz, jende gaztea eta adinekoen artean ezberdin du, baino, askoz garrantzitsuagoa dela, uste dut, ze ekarpen egin dezakegun. Eta inklusioaz ari garenean, konpainia asko ari dira lan hori egiten, eta honenak dira, kulturak sortzen saiatzen ari direnak. Zerenak, errespetuarena, eta ez hainbeste kolektiboen ikuspegitik lan egitea. Ni, Sevillakoa naiz, Madrilen bizi naiz, gutxiengoan nago Madrilen, baina gabe hartu eta Sevillan gehiengoan nago. Beraz, horiek oso termino erlatiboak dira. Zer dira gehiengoak eta gutxienekoak?
beti gutxiengoan baldin zaude, bueno, ez dezazu egin, gero gehiengoan zaudenean bestari kalte egiten diona. Beraz, ez gara kolektibo ezari, zer egin emakumeentzat, gazteentzat, LGTBientzat, heterosexualentzat, ez. Hori guztia egin behar da, baina hemen gakoa eta eraldaketarako gakoa, gure gizarteari begira, da gauzak berreskuratzea. Baina hori eztabaidatik atera egiten dugu konplexua delako, baina errespetura bueltatuko naiz. Ezinbestekoa den zerbaiten moduan. Eta ardura erantzukizuna, bi gauza horiek lantzen baldin baditugu, ez dago aniztasun arazorik enpresetan. Baina errazagoa da mentorship programa bat abian jartzea. Offsite bat, Toledora joateko, kartetan jokatzeko. Bai, gai asko jartzen ditugu, abian, elkarrekin denbora pasatzeko, eta baina gakoa zein da? Ezer kontra ez eukitzea, oinarrian. Egunerokoan zenbat denbora gertatzen zait, talde txiki batekin ere, mobidak kudeatzea jendearen artean, zergatik, heldutasun faltagatik, errespetu faltagatik, gehiagizko egoagatik, zenbat energia behar izaten dugu horri aurre egiteko, eta ze gutxi, ze denbora gutxi ematen diogu gehiago saltzeari edo ondo sentitzari. Eta horrekin zer egin behar dugu jendearen asabetasunik eza murriztea. Hori da gure zeregina. Pozik egotea berezko baldin baduzu zoragarria da. Baina nik uste dut kontuan izan behar dugula, berreskuratu behar digula gizakion oinarrizko gauzak, ez da gaur daño ekarri gaituztenak elkarrekin egoteko gaitasuna eta espezie moduan borroka egiteko, eta horrek ez du esan nahi deno berdinak izatea, berdin pentsatzea, ez, aniztasunak ekarri bai gaitu ona. Ze ziurrenik bere garaian denek ez zuten pentsatuko era bakar batean egin behar zirenak, modu ezberdinetan pentsatzen zutenak horregongo ziren, eta horrek ekarri gaitu onaino. Tematu egiten naiz mezu honekin, baina uste dut bestela galdu egiten garela. Nik uste dut gutako bakoitzak martxan jarri behar duela. Zu jendari galdetzen baldin badiozu, zenbateraino dakien ingelesez hitz egiten, eta hemen beti izaten da erdi mailakoa, ez? Eta gero hori eramaten duzu beste maila batera, ez? Direktibo hobea, lider hobea izan nahi duzu. Orduan bai, programa asko egoten dira, negozio eskoletan, unibertsitateetan, baina ez dago ikastori pertsona hobea izateko. Errespetuz jokatzeko bestearekin YouTubeen ez dago horrelakorik, hori kalean, ez dago Ikearen gidalibururik, eta hori lan pertsonala da, eta horregatik oso adi egon behar da. Alegia, zergatik ari naiz honela jokatzen, horrek zer eragin dauka bestarengan, eta hori horrek asko nekatzen du, baina modu bakarra da erantzukizunez bizitzeko, eta jakito ez gaudela bakarrik. Laura, itxi nahi duzu jendeari hitza eman horretik? Nik denoi esan nahi duzuan zerbait, da zientzia, medikuntza orain dagoen modua ikusita, zuetako asko 100 urtera iritsiko zarete. Beraz, lehen bailen hasi zartzaroa planifikatzen. Ezinbestekoa da. Batez ere alde finantzariotik, diruaren aldetik oso garrantzitsuena da, eta hori lotuta dago gehiago bizitzearekin, 84 urten uste gaudela, batez beste, emakumeak gehiago. Bizi esperantza 80 urtekoa da, eta horrek esan nahi du, askoz denbora gehiago pasatzen dugula, mantenduak izaten produzitzen baino, eta uste dute hortaz hausnartu behar dugula, edo zein adinetan ere. Eta hori planifikatu egin behar da, alegia, zer motibatzen nau bizitzera. Zerk eramango nau mantentzera, alegia bizirik mantentzera eta gizartearen alde zerbait egitera. Zein da bizitzaren eta mutuaren ere ikuspegia. Ze
medikuak obsesionatuta daude hiltzen ez uztearekin. Baina bizi behar dudan denba hori mundua hobetzeko bizi behar dut. Produkzioa hitz egiten dugu, produkzioa hitz egiten jarraitzen baldin badugu, bueno, kopurutik pasatu beharko dugu ekarpen gaitasunera kalitatea neurtu ahal izateko. Eta zenbat eta urte gehiago izan, zenbat eta etapa gehiago egin, hor ez gara produzitzeaz ari, baizik eta ekarpen bat egiteaz, eta esango nuke mezori beharrezkoa dela, oso gazteekin hasita adinekoetara pasatuta. Eta hori ekarpenaren kalitatean neurtzen da, eta orain inteligentzia artifizialarekin, adimen artifizialarekin, eta gehiago, zezuk zure balio propio izan behar duzu berezitua. Ez hainbeste zenba gauza egiten dituzun, baizik eta kalitatean eta produktibitatea, eta produkzioa, faktoria, kontu bat baldin bada, hori alde batera utzi behar dugu, ze ekarpena da gakoa. Manteneros vigentes, porque esa es la clave para estar bien. Funtsezkoak dira, hitz hauek. Bueno, bizirik egotea. Bueno, ikusten duzu ez erresa den bi pertsona hauek moderatzea. Ikuspegi intelektual eta mentaletik hain aberatsak direnak, baina publikotik norbaitek nahi badu elkarrizketan sartu, zerbait erantzun nahi badu, galdetu. 5 minutu besterik ez zaizkigu gelditzen. Si no, están hablando entre ellos, que es lo interesante, Bueno, pues nada, no pasa nada porque nos sobren 5 minutos, ¿verdad? Bueno, 5 minutu sobratzen zaizkit. Bueno, Eba Pozik seguruenez eskerrik asko bioi.